Banoa ara dio naiz harina, txakurrarekin jostatzera egina. Ez bada beldurrik jateko behar ez dut belarririk. Doa gelditxo soro maitera, belarriak daramatza etxera. Hotsik ote den hango atean, ez baldin bazen bera bitartean, hartoz asetzeko atseginez. Ez izuz, ikaraz eta beldurrez. Baserritarra orduko soroan bere morroiarekin zelatan zegoen. Hala dute harrapatzen eta lokarri sendoekin katigatzen. Urde satarrak ordu hain estuan, eskaintza ederrak egiten zituen. Entzuterik ez zaio ematen, bai berriz haserrez esaten, kaltegile gaiztoa. Zergatik izan naiz hain eroa? Ikusi duk nire onegitasuna, nik ere bai ire gaiztotasuna. Ez iagok barkaziorik, ez hiri bizitza largatzeko gogorik. Erori haiz hirugarrenez gure eskuetan, burdina izango duk ire saietzetan. Hau esanaz hiltzen dute behingoan, hartu ere bai morroiak lepoan. Posposik etxera eramateko eta osoetan berri onak emateko. Hala biharamunean, ipini zuten satarra zaldi gainean. Hartzen dituzte burdin zulatuak, zu hauts ederrarekin prestatuak.